Nahikoa zaigu plazetako farolen argi horia konstelazio berriekin amets egiteko. Ipurtargiek bezala, guk ere ez dugu eguzkia helburu. Nahikoa zaigulako gure herrietako farolen epela, elkarrekin bide berriak argitzeko. Eskoriatzako irakasle eskola sortu zen testuingurua oso berezia izan zen. Euskarazko irakasleen premia zegoen. Herri proiektu bat eraikitzeko gogoa eta hezkuntza eraldatzaile baten aldeko apustu argia. Eta noiz edo noiz galdetzen dion nere buruari eta huezik hitz egingo balu. Hasierako intuizio horiek herriari lotutako hezkuntza, euskararekiko konpromisoa eta gizarte eraldatzeko bokazioa oraindik bizirik daudela esango luke. Hezkuntzatik eta euskeratik hasi ginen. Baina aspaldi konturatu ginen, komunikazioaren eta kultura eta sormenaren eremuak gero eta garrantzitsuagoak zirela. Eta konturatu ginen, gizarteak behar zituela istorio errealak kontatzeko gai diren pertsonak, kultur adierazpen berriak sortzeko gai dianak eta komunitateak lotzen lagunduko dutenak. Huezik historian zehar behin eta berriz egin du hori. Ingurua aldatzen denean, guk geuk gure burua berrazmatu dugu. Eta gaur egun ere antzerako egoera baten gaudela, iruditzen zait. Gaur begirada 50 urte atzera botatzen badugu, izan dadia, nagore, egiteko dugun biderako indarra bilatzeko, lortutako arrakastek balio behar digute gure hobetzeko grinari bultzada handi bat emateko. Gaurkoa, beraz, etorkizuna eraikitzen jarraitzeko ospakizuna da. Duela 50 urte, sortu zen Ueziren hazia den irakasle eskola, klaseak gure hizkuntzan eman zituen lehena. Eta duela 50 urte, eman zuen azken arnasa Jose Mari Arizmendiarreta Markinarrak, Mondragon Korporazioaren sortzaileak. Euskara, hezkuntza eta kooperatibismoa. 3 ardatz, gizarte aktibaziotik, autoexigentziatik, elkarlanetik eta berrikuntzatik gorpuztuak 3 ardatz, gaurko herri izaera markatzen dutenak. Horrenetik aldarrikatu nahi dut gaur beste behin ere humanismoa eta gizabidea herri baten norabidearen lehen lerrora ekartzeko beharra. Eta hor, unibertsitateek lehen mailako ardura duzue. Gaur goizean, hemen, 50 aldiz, baino gehiago entzun izan dut komunitate hitza eta kontzeptua. Beraz, egin dezagun bidea, elkarrekin eta elkarlanean. Zorionak bihotzez, mendeerdi honetan Ueziren parte izan zareten guztioi eta eskerrik asko zuen ekarpenagatik.